Bueno, ni musika talde bat elegiu berko ganun, Track Fighters elegiko nun. Pixka musika bidian hasi nintzanetik honea, igual gehiena eragin diten taldia konposatzeko orduan, igual gehiena entzun duten taldiare beha izangoa. Bai soinu aldetik, ritmoak, dana, taldotatikan, praktikamente dana gustatzen zait. Intzat disko borobilak ditun taldea dela gaina, osea que... Track Fighters. Bueno, disko bat elegitzeko orduan, ez dut duda hondik eduki, eta Lisabon eslekuak diskoa aukera haudet. Oen dela urte desente deskurri unun anaian bitartez, eta bueno, disko hau entzun momentuan, igual etxeaten horren beste sartu, baina denborakin irabazten juntzan. Eta igual beste musika estilo batzuta irikitzeko salto handi bat izan zen disko hau deskubritzia. Eta gaur egun guendikan asko entzuteten disko bat, eta netzat hasita guk hau maixulan bada, osea que horrein gatzen ez. Gusto kantu bat, Kaiusen 50 Million Year Trip aukera haudet. Stonerra munduan gauz gehienak englobatzen dituen o uztartzen dituen kantu bat bezala hartzet, erritmo kaineruak, gitarra grabiak eta nire gustoko ritmoak, eta bukaeran gitarra garbilakin da iteuden bukaera psikodeliko horrekin benetan asko aiatzaten kantu bat, eta nire musika gustuak asko uztartzen dituen kantu bat. Aukera haudeten letra gehien bat kantuan letra da gure bide galduak, Benito Lertxundina. Rodeokin bertzioa din genuen, eta nahiz eta 30. hamarkadako kantu bat izan, kantu horretakan mezua gaur egun eguneko egun plasmatzeu egoera o bere esanaia, eta denborakin zentzua galdu ez duen letra bat da. Eta benetan hitza letra bat borobila, eta oso aiatzen daiten letra bat. Hemen bi pertsona esango ditut. Abeslari o frontman bezala, baleike igual gehiena fijauna izena eta gehiena gustatzen zaiten abeslaia Joshua Homme dala. Bai beak parte hartu duen taldiatik, konposatzeko bere eratik, soinua abesteko era, benetan asko aiatzaten musikari bada. Eta gero, benetako referentea bezala, nik bizi izan duten, ikusi duten musikari bat, hemen herrikoa esango dut bat, Raul Olaizola, gitarrista bezala, txikitatik niretzat izan da referente bat, eta bere gitarra jotzeko era eta konposatzeko era, eta asko ailauzat beti eta gertukua da, eta gitarrista bezala beha esango nuke. Egia esan, bai lanea juten, kirola iten eta eguneko jauna streaming bidez entzuten dut. Eta CD-an kolekzio handi bat dakat, baina ja ez dakat lekuik, CD-ak nu nahi dut. Eta momentuz biniluak erosten hasi naiz, eta reproduktorea erosi baita ere. Eta CD-ak egin nuen kolekzioa biniluak hasi nahi ziten, tarte bat dakatenean, etxian demora pixka dakatenean, biniluan xarma hori, berreskuratzen dut. Batekin ezin nun geldiut, eta bi leku izango ditut, benetan guztua jo naizena jotzea, eta leku egia askoitiko mata dixe, bere dakan xarma o lekua dakan berezitasun hori beheko zuakin, da igual jodeun bakoitzean neguan jodeu, eta kontzertu horretik zutonduan egotia, eta baka bere berezitasun hori, parte lekua behar. Eta gero bestia esango, Zarautzeko Utzuzula gaztetxea, barruko areto hori iritsuzat nire gustoko kontzertuak ikusteko, jotzea juteko, behirutzat leku ideala iritsuzat, eta bi hori egin gelditzen naiz. Ikusle bezala, igual bertan mila parranda inditutelako, baita ere
bertan urte askotan jardun dutelago lanian da kontzertu antolatzen, jore 1000 aldiz jo deu. Zestu gaztetxea esangoet, gure etxea dago eta hor baino hobeto ez detelako apenas inune pasa kontzertutan. Bi kontzertu izango ditut, bat Donostira junginan asko gustatzen zaiten, lagunakin junitzen asko gustatzen zaigun Karmatu ban taldian kontzertu bat ikustea eta kontzertua la hostia izan zen, baina behaien aurretikan jo zuen Gasteizko Arena taldiak eta Suizako Sons of Morpheus taldiak ez genituen apenas ezautzen eta ez dakiz esan, igual aurreneko bi taldiak gehiago flipau ziguen, Karmatu urn beha, igual espero genuen ikusi genuen. Eta izan zen, kontzertu bat erten genuen handik oso guztia, aparte kriston parranda genuen, da kriston ondo pasa genuen. Eta beste kontzertu berezi bat benetan niretzako, 2013an uste izan zala, Patana Fest zestuan, Linton Town taldean itzulerako kontzertua izan zen, da nire anaia lehen guztua eta bertako partaidia dira, eta behaien aurreneko etapan ni oso gaztian itzadume bat, eta ezin izan nuen bizi izan behaien epoka hori, eta izan zen herrian, kriston festa egon zen, eta kontzertu hori bereziakin, oroimen bereziakin dakat, hoxe esaten. Akordatzen naiz, etxian azkala naia eta arre batikan disko pila bat, eta kostaintza, baina nire diruakin erosin nuen aurreneko bi kaset, akordatzen naiz, eskurtzi joan junda, Donostira, erosin ditula Eskorbuton Antitodo eta Oide Arrazen Punk San Skins kasetak, Azpeitiko lagunakin punginala Beltza Rekordzea eta hoxe, akordatzen naizela hola kasetak zian. Azkeneko diskoa vinilua erosi dut, espalaken kolpatu topatu, hori zen azkeneko disko erosi dut.